Guazen orekaren beste bideo batekin, ja, laugarren bideoa da, baina bueno, esan nuenez hasiera batean, oreka ez da zaila, baina gauza asko daude azaltzeko. Beraz, bueno, bideo honetan ikusiko duguna da aurreko bideoaren aldaketa bat. Da oso ariketan txekoa, baina kasu honetan ez digute erreakzionatzen dituzten molak ematen. Bale? Ez ditugu mol horiek. Beraz, ditugu hasierako molak, eta kalkulatu behar ditugu amaierakoak, jakin gabe zenbat molek erreakzionatzen dute. Ez bat uzue, edo ez badakizue zertaz ari hitz egiten, ikusi aurreko bideoa. Ben, hori ondo ulertuta, guazen bideo honetara, ez da oso luzea izango, ariketa nahiko erreza delako, eta bueno, hori izan da, guazen ariketa ikustera. Irakurri ezagun ondo ariketa. 82,1 gramo fosforo oxikloruro, hemen daukagu, ditugu 3 litroko matrase batetan, eta 200 gradura berotu dugu. Badakigu baita ere orekan duen presioa, 13,07 atmosfera direla. Beraz, kalkulatu, bale. Gauza batzuk izan behar ditugu hemen kontuan. Eta da, gramoak ematen dizkigu, eta presioa ematen digu. Hori esen gertatzen aurreko ariketetan, ezta? Beraz, zer egingo dugu horrekin, bueno. Kafe, 200 gradutan, hau da, kafe, oreka, lortu eta gero, beraz, kalkulatu beharko ditugu, kontzentrazioak, eta kontzentrazioak kalkulatzeko behar ditugu molak orekan, zatilitroak. Ditugu ja molak orekan? Ez ezta, kalkulatu beharko ditugu. Nola? Aurreko ariketan ikusten genuen taularekin. Molak hasieran, mol aldaketa, molak orekan eta mol totala. Hemen, gauza ezberdin bat dago aurreko bideoan ikusi ez genuen. Eta da, mol aldaketa aurreko bideoan honela jartzen genuen. Erreakzionatzen dute eta sortzen dira. Bitan banandu nuen hau. Erreakzionatzen dutenak minus, sortzen direnak plus. Kasu honetan denak jarriko ditut lerro berdinean. Bale, ariketa berdin egiten da, bale da, ez egoteko idazten horren beste lerro. Beraz, az gaitezen. Ditugu molak hasieran, OPCL irunak, ez da, ditugu gramoak. 3 litroko matrase batetan eta berotzen dira. Berotu aurretik, 82,1 gramo ditugu. Zelan kalkulatzen dira molak? Gramotik abiatuta. Ikusi genuen bigarren bideoa, baina bueno, da estequiometria erreza. 82,1 gramo, bider OPCL iruren masa molarra. Hau da, amasei, gehi fosforaren pisua, gehi kloroaren pisua, ez dakite buruz. Hor ditugu, zatiketa hau eginda, izango dut zenbat mol ditugun hasiera batean. Beraz, hor jarriko ditut, molak. Mol hasieran, zenbat izaten dira hauen molak hasieran produktuenak? 0, ezta? Hasieran, bakarrik daukagu erreaktiboa, ez ditugu produktuak, ez duelako erreakzionatu. Zenbat molek erreakzionatzen dute, hau da, zenbat mol aldatuko dira? Aurreko ariketan, genuen 0,048, ezta? Baina kasu honetan ez digute esaten. Beraz, ez dakigunez, eta ezin dugu inondik ere kalkulatu, izango da X. Baina, hemen erreaktiboetan minus X eta produktuetan plus X. Aurreko bideoan gertatzen modura, jartzen genuen menos 0,048 eta hemen plus 0,048. Ezta? Kasu honetan da berdina, baina X-ekin. Hau eta hau izan behar da beti berdina, produktuak eta erreaktiboak. Non aldatu daiteke? Bueno, gurarik eta doituta dago, ezta? Baina, imaginatu honela doitzen dugula. Ez ariketa, honelako antzeko bat, doitu behar duguna. Hauek biderkatu beharko litzateke hemen, 2 eta 4, honela. Gure kasua, ez da? Beraz, horrela. Simple. Jarraitzen dugu. Ditugu molak hasieran, daukagu aldaketa, beraz, kalkula dezakegu molak orekan. Zenbata molak orekan? 0,6. Ken X, 0 gehi X, 0 gehi X. Jarraitzen dugu ikusten aurreko bideoko berdina. Bale. Baina, klaro, orain ez daukagu zenbakirik. Ezin ditugu mol totalak kalkulatu, ezta? X ez ezagut bat da. Beraz, pentsatu beharko dugu nondik atera datu gehiago. Jarraitzen dugu irakurtzen. Badakigu, baita ere, orekan duen presioa atmosfera direla. Beraz, alde batetik daukagu presioa, daukagu temperatura, ditugu litroak, ze formulak errelazionatzen ditu presioa, temperatura, litroak eta molak. Ahí está. P bider V, bardin, N, R eta T. Eta hemen esaten digunez,
oreka lortu eta gero presio hau dugula, presio honekin kalkulatuko ditugu orekan dauden mol totalak. Nola? Despeje simple bat eginda. P bider V zati RT. P bider V zati RT. Zenbat da presioa? 13,07. Zenbat da V? Iru. R, konstantea da, 0,082. Eta T, 200? Ez. 273, bale? Kelvinetan 200 gehi 273. Kalkulatzen ditugu, eta listo. Ja ditut mol totalak. Baina zer dira mol totalak? Orekako molen batuketa, ezta? Hau gehi hau, izan behar da, hau, beraz, ekuazio errez bat egingo dut. Honela. Molak orekan bardin 1,005. Despejatzen dugu X hemendik, honekin badoa, hau igarotzen duena kentzen, eta kalkulatu dezaket X, 0,011. Behin X kalkulatuta, ekartzen dut ona, eta listo. 0,6 ken 0,011. Hemen ez daukat zereinek, biderka eta egongo balitz, hiru bider hau, bi bider hau, bai ez da gure kasua, beraz, dagoen modura, 0,011. Bale? Behin, mol totalak idukita, kalkula dezaket Kc? Bai, ez da, noa beste horri batera, eta ekarriko dut bakarrik mol totala, ez dut ezer gehiago behar ariketa egiteko. Mol totaletatik, aterako ditut, kontzentrazioak. Nola? Litroekin zatituz. Egiten dut zati litro, gure kasuan 3 litro dira, eta hortik ateratzen ditut, erreakzionen kontzentrazio guztiak, bale. Hor dauzkat. Orain, Kc jarriko dut hobeto, Kc nire formula hori da, produktuaen kontzentrazioa, zati reaktiboen kontzentrazioa, ber euren zenbaki esteikiometrikoa, hor daukat, hau hemen, eta hau hemen, ber bat, ez daukagu zertan jarri, ordezkatu zenbakiak, kalkulatu, eta listo. Hori da, Kc ez du unitaterik, eta bukatu da gurarik, eta zaila izan da? Ez. Eta hori izan da guztia, bale? Ikusi dugu nola erabili X, ez ezagun bat dagoenean, gainera ikusi dugu nola presioa agertzen denean, erabili aldezakegu beste gauza batzuk kalkulatzeko, azkenean pentsatu egin behar duzue, pausuz ere egin behar den. Orain, esango duzu, ariketa honetan B apartado bat egon da, ezta? Eta zer esaten digu presio partzialak kalkulatzea. Hori hurrengoko bideoan ikusiko dugu, ez dut guztia bideo berdinean ikusi nahi. Nahiko, ez da zaila, baina luzea da, eta ondo azaldu nahi dut zer den presio partziala eta nola kalkulatzen den. Hori esan da, errepasatu ondo, ikusi ondo, eta duzue bideo berdina erderaz, tenéis el mismo vídeo en castellano, en el canal de castellano, jarraitu. Instagramen, TikToken, YouTubeen, konpartitu, suscribitu eta venga, hurrengo de agur!